bai, lapur eskaixo daudena leku horretan, segi! Oi, izango zezertxoren lapurtzerik horre, Eider! Zein izaten da hilerrietako zuhaitzik arrunten? Zipresa! Zipresa. Hoi da, zipresa edo nekosta! Nekosta? Ja, atentado egin diote, berari eman diot hor. Segi, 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 eure biztu moduari arre! A ber, zein tresna erabiltzen da akupunturan gaitzak sendatzeko? Orratza. Dudarik gabe, orratza! Orain horra doa, Galdera, non gurtzen da Junkaleko Ama Birjina? Andaluzian. Mesedez, mesedez. Non? Irune. Segi jolasean. Animo, Eider! Ai, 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 Segi, Eider, aurrera! Eman pozik, geldikor, Eider, geldikor. Txalo bero bat, Eiderrentzat. Eta Wipi! Wipi ondo daki bai, orain zer datorren, a ber, Wipi zer datorren. Bai, badakit inigo eta ez dut okerre esango. Oai, bideo jolaza! Oso ondo! Twin Jock. Adi, tankeak, untziak eta gerrarako makinak eron moduan dabiltza batetik bestera. Eta zure ganadoaz. Tiro egizu, baina kontuz etxaiaren erasoarekin. Borroka gogortzen baldin bada, gogortu zure erasoa. Hemen ez dago erdiko punturik. Irabazi ala galdu. Rad Racer. Zeruko azken argi izpila desagertzen den unean, zula izterketari hasiera emateko prest egongo zara. Transamerika, ekialdetik mendebaldera. Garaia iritsi da. Volantea gogor hartun eta azeleratu. Zure inguruko kotxeak txingurri itxura dute izpilutik behiratzen duzun bakoitzean, kontuz. Itzuliak oso gogorrak dira eta kurpilek txirringa egiten dute eta zure bihotzaren taupadak entzuten dituzu. Baina, ez larritu, irabaziko baituzu. Bueno, Gorka, prest zaude? Bai. Eta dominatzen duzu gure bi lapurabon jolasa? Bai. Ba, venga, zauria da! Aurrera, Gorka!
segi. Galdera, zein irletako hiriburua da La Habana? Oso ondo! Aika Gorka, animo! 1500 puntora iritsi zara, segi. Gogor, ai Gorka, ai! Galdera, zer balio du V bat, makila bat eta makila batek erromatar zenbakietan? Zazpi. Zenba, Gorka? Zazpi. Zazpi! Txalo bero Gorkari! Nola isildu dire txaloak hori botatzerakoan, Ez zuentzat, Bale? Gorka, asko entrenatzen duzuzuk, Ireketan Gorka! Haupa! Gorputzeko zein atalez irakurtzen dute itsuek? Eskuek. Eskuarekin? Behatzekin. Behatzekin. Venga, Ia, buruak endu diguzu. Nori falta zaio horrelakoa? Venga, Gorka, aurrera! A ber, nori falta zaio? Eta nori ez zaio falta? Venga, Gorka! Aurrera! Lapurra bai, nera, nondik irtengo da, teilatura iristen ari da, Ai, pause! Txalo bero bat Gorkari! Lasai! Eta Yolanda! Orain zer daukagu, Yolanda? Ba orain, izugarrizko martxarekin Galaktizarrak! Wow! Vestida de rojo, en punto a las 10, podré conocerte al fondo del bar. Después de escribirnos 15 cartas al mes, en tu última carta por fin una cita ciegas frente al espejo. No me veo tan guapo, te he dicho que soy un poquito más alto. Sé que tu nombre no es Galilea, si guapa, si fea, a mí me da igual. Galilea, qué fortuna la mía, he quedado contigo, con la chica más dulce, mi amiga por vía postal. Galilea, qué fortuna la mía, voy a verte de veras y por fin conocer tu mirada y tu nombre real.
fortuna la mía. Voy a verte verás y por fin conocer tu mirada y tu nombre real. Galilea, qué fortuna la mía. Inigo bronka botatzera nator, Uste dut guipirekin gogorregia zarela, Askotan gainera, lehen zergatik ebaki diozu presentatzerakoan. Aurkezten hasi da eta zuk ebaki egin diozu. Ni komandantea naizenez, nik Bai. ez besterik ez dut egin, bere naste, borraste, koloretxo horretatik atera duen, eta kitxo. Pentsatzen duzu komandante zarelako bat nahi duzuna egin dezakezula, ezta? Ba ez. Aizu barkatu, nik Eta ez dut... gainera umetxoa deitu diozu. Zergatik deitu diozu hori? Bien, nik... Zergatik sartzen zara zure horra eta nik ez dut Sartu ezer ez, esan. horrela da. Nik ez diot horrelako ezer egin, ez orain, ez Bai dio. egin Gainera ez diozu. dio burlarik egin, ez dio dala egin, ez Bai diot egin diozu. Nik ikusi dut nian bertan egon naiz Inigo. Baiet ba? Guk ez diogu kasurik egingo, lagunok, guk gurearekin jarraituko dugu, bai, bale, begira hor daude oraindik. Eta orain lagunok, bideo jolasa! Eta gainera, ba hori txikitsua dela. Baina nola txikitsua? It's up. And he's got it at the 4. Boom! Joe Montana, futbol bi. Joe jolasean hasi da eta ekintzak emozio izugarri hartu du. Islaria jokaldia gertatzen diren bezalaxea salduko ditu. Ez dago Amerikar futbol joko unkigarriagorik, ez horixe? The kick. Yes. Puts it up. And he's got it. To the 10. Boom! Hit. Super Space Invaders. Hona hemen Space Invaders berrikuntzaz beterik. Extraterrestre zatartarrarok aurkitu dituzu, gainere irudia norantzan hitzetara abiatu daiteke. Maila asko ditu, maila ezkutuak gainera. Animo eta azkarrenak irabaziko du. Bueno, zer da hori? Alex Etxaniz zu zinen. Ez que esan didate bideo jolasekoa zela Alex Etxaniz. Alex prest dago eta zuek ere bai estopa. Aurrera, venga Alex! Venga Alex! Venga Alex! Venga Alex! ¡Ánimo Alex! Eguzki sistemako zein planetak du azalik beroena? Venus, Saturno edo Merkurio? Venusek! Este punteria, Venga, animatu, Alex! Zer egiten dio azkenean arma emea largunak bere bikoteari, zer egiten dio? Alex, zer egiten dio? Jan eta hi. Jan egiten du!
Neri erlojua zordidan bateko leitxe karte egiteko atatu du. Hortxe, gora, kontuz. Hasi, kubikadak, oi! Hortxe, gailurrera. Laron puntu. Segi! Ai, espaziora! Espaziora! Oh, berriro ziale! Venga, Alex, aupa, Alex! Berriro nena, zaupa, gora! Galdera, nola esaten zaio angelu zuzena baino zabalagoa denari? Nola esaten zaio? Jamutxa. Adarki! Ja nago beso egeratzen zila jota, ja. Zuk edokezu? Botako izuriko jo. Ega, animales! Aupa, gale! Behatzi mila eta euro. Alex! Segi, Alex! Alexis, borroka norra izteko. Pepe, pauseri eman. Txalo bero bat! Eta Whippy ikuste dugu guztiotza berriak euskalorak. Bai, Whippy niari dizuririk, ani. Zuinigo, Aizu, uste du berri batzu ditugula, ezta? Bai, horixe, orain, berriak! Aurrera! Txalo! Cyber Shinobi. Gaurko lehenengo berria bideojoku naturazale batekin datorkigu. Cyber Shinobi bideojokuan, Zid eroaren armadak plutonioa ostu du indar atomikoaren zentrutik gure planeta urtzeko asmoarekin. Nazio guztietako armadek ezin izan dute Ziden armada garaitu, torduan agertzen da lurra salba dezaken bakarra. Joe Musashi, ninja doretsua. Jouk, zua, urakana, tximizte edo oinaztarria eta lurra erabiltzen ditu ninjutsu egin ta Ziden gaizkile talde beldurgarria akabatzeko. Gure bigarren berriak ere zerikusi handia dauka naturarekin. Captain Planet and the Planeters da jokuaren izena, eta bertan lurraren espiritua den gaiari lagundu behar zaio. Indar nuklearrak, kutsadura, euriazidoa eta abar gainditzeko. Horretarako, Captain Planet eroiaren laguntza izango du gure lurrak. Gure eroiari gainera datorkion mehatxuaren arabera, Captain Planet lur, ur, zu, haize edo bihotz bihur daiteke bere misioa aurrera ateratzeko. Baina radioaktibitateak edo beste gauza kaltegarriren batek ukitzen badu, makalduta botereak galtzen ditu. Asmo honeko jokua beraz. Bueno, Jon, presaude? Bai. Baina zu zer, 20.900 dituzu eta aurrera zuk ere, formalor, animatu Jon! Venga, Jon, aupa! Bera! Hori da! Atzo uzkulkada! Aupa, Jon! Berriro! Estar, galdera! Shakespearen zein pertsonaiak esan zuen izan ala ez izan. Hamlet. Hamlete! Hola, zer? Daukatu ara? Baina. Zein, Gora! Hego Amerikako
hitz egiten da portugeraz? Non? Jon? Non? Brasil. Brasile! Hori da hori txaloa jodizutena, konturatu zara? Venga! Arta, zein da Snoopy zakurraren lo egiteko lekua? Bere etxea. Zaku bat. Teilatuan. Etxeko teilatuan egiten du lo! Aizu baina, Inigo, gero bota ona, Horra, bale, Zer da Asia? Herri baten edo kontinente baten izena? Kontinente baten izena. Kontinentea! Segi gora, hori da eta salto bidea. Pauseri eman. Oer, eskerrean. Hangoian eskerrean, eman. Hortxe. Bueno, txalo bero ba, Jon nintzat. Hortxe ondo, jo, nahi dutxu. Eta Yolanda, zerrekin jarraituko dugu orain? Orain, Galaktizarrak! Gauean ikusi ditut malko bi, umeltzen tristuraz bi aurpegi, neuari begira tauran eri, bihotz goibelak irrifargaberik, zurekin itxasoa nuen ikusi, gau luzeatan leiotik, ta bion malkoak ziren erori itxasora negarezi. Gauean, ahots batek esan zidan, dagoeneko berandu da. Gauean, negarez erantzun nion, eta zegin negar maitia. Malkoz bete ez dadin gure mundua. Agurtzearen unean itxamurra, saminez beteriko negar tristean, zeruko izar batek diosku gauean, badirela ere zorionez betea. Zure negar malkoak dio tristuran, luza minone daraman mindura. Naiz eta gauontan honela izan, merezi aldupena negar egitea. Gauean, ahots batek esan zidan, dagoeneko berandu da.
gorria, berdea, horia, urdina, horia, berdea, gorria, urdina, horia, Nik inigo esango nuke zu lurtar txiki-txikitxo bat zaela, Ez da uste wipi. Eta ez hori bakarrik, nik esango nuke gure komandantea dela komandante txiki, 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 txiki,